Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta, Katxalin Arrieta, Gernikan بسيم سليم كوارح محمد ملكي موسى حبيب هناك جسد محروم في غزة Reginalda Mam, uma identifikazina, Aurelia Candes López, Clara Zaldunbide. الجسد في قطعتين نادية ياسين حسين رنيم جبدة عبد الغفور أمير عارف Guernica في غزة Maria Santa Bilbao Uriona Beizati bat Candida Mias جسده محروم Arratsaldeon eta eskerrik asko ona etortzeagaitik eta batez ere eskerrik asko gaur olako esposaketa bat martxan emingo dugulako eta gu benetan oso posi gauzela. Eta zengo dugu segaitik. Gernika beuen lekuko modu baten bestean beti saiatu izan da lantzen Gernikaren kontzeptu irekia eta kontzeptuaren noreteko, interpretazio zabal baterako begiradak eskaintzea. Eta hein handi batean Gernika jakin badakigulako udalerri bat baino gehiago dela eta Gernika batez ere iragan bateri loturiko zeuzer baina askoz gehiago dalako. Eta guk interpretazio hori elikatzen erpin begi ezberdinetik saiatu izan garelako beti eiten. Gainera, hor beti saiatu izan gara eta Gernika kuadroak memoriara eta universalizazioara hiltzatu izan gintuen bezala, beti pentsatu izan duguna da arteak, kulturak, kristolako balioa eta parte hartze eta bidei lagun izan zitekela. Eta Gernikaren inguruko irakurketa horiek eta berrinterpretazio horiek lantzeko aukera paregabea izan zitekela. Aitortu behar dugunea da, orain dela denboratxo bat ikusi genuela Gernikak begiradak esposaketa iragartzen zala eta martxan jartzen zala Bergaran, gerora Gasteizen ibilbidea eukin duena. Eta guk pentsatu genuen, ostras, hori Gernikan egon beharko litzateke. Hori da justo guk planteatzen ari garen begirada. Eta ara nora, guk hori pentsatzen eta hausnartzen ari ginen aldi berdinean, hemen bazeuden pertsona batzuek sortzaileak zirenak, arreta hori baitere kontrako norabidean jarri nahi zutenak. Eta esaten zutenak, zentzurik badauka horrelako esposaketa bat eta horrelako eskaintza bat, Gernikan zentzu horri baitere areagotuko litzatekela. Eta simbiosi bat bihurtu izan zen, erdian petxo idoiega aukin genuen, bitartekari lanak egin zituenak, baina norabide batetik eta bestetik eta eratorretako hausnarketak helduleku komun bat edo erdibide bat topatu zuen. Eta horren emaitza da gaurtik aurrera martxan jarriko duguna. Orden uste dut baitere, postasune justifikatua dagoela, nahi bat, behar bat eta ikusmira bat lantzen duenak artearen bitartez horrelako helduleku batera baitere ekartzeko bokazio eta beharra ikusten duenaren lotura bat sortzen danean, benetan Gernikaren kontzeptuaren dimentsio berezi bat hartzeko uste dut arrazoi handi bat bihurtzen dela. Hemen dauzkagu horien noiteko sortzaileak eta akuilu lanak egin dituztenak, Santi Arrieta eta Txema Ramirez de la Piztina, horti baditu baitere Maite Aristegi, zentuten agurtu barkatu, eta honintzen baitak baitere partaide izango direnak, eta gaurtik eta hile osoan, urrien 30 arte, erakusgarri egongo da Astran, hemen ikusten duzuen moduan, egindan noiteko esposaketa. Ganera gehigarri bat azaldu behar dugu eta gu baitere esker honekoak izan behar gara, eta ikusten duzu inkluso baitere zelako euskartean egina dagoen esposaketa eta Xantiren ekarpen bat bihurtuko da, hemendik aurrera horiek ere Astrentzako erabilgarri izango dira. Eta eskertuko dugu Astrakideok horrelako euskarriak izatea, baina batez ere horren atzean dagoen ikuskera baitere lantzen duelako. Eta zer da? Gernikaren kontzeptu hori
eta hemen dagoen beteko bi norabidetako erdibide honek, helduleku hori baitere fizikoki Astra daukalako jatorri. Eta uste dut baitere, izaera askoz ere handiago bat hartzen duelako. Arma fabrika bat zana, kultur faktoria bat bihurtu dugulako, eta artearen bitartez Gernikaren begirada irekitzeko bitarteko bat eskaintzen ari garelako. Feten, hau da, justo, benetan, hemendik zerbait eskaini beharko bagenuke norabide horretako ekarpenak izan beharko lirateke. Beraz, 3 aldiz eskerronekoak gara. Eta uste baitere, horrela baitere jasotzea pertinentea dela. Honegaz batera bai, aipatu gure dugu eta gaur da lehengoko egun eta orduen apurtxu eta aurkezpen moduan planteu gureko gendu zen. Artearen begirada honek uztartu daik ez baitere bestelako gogo eta kolektibo batzutako espazio moduan, eta horretarako baitere, hitzaldi sorta baitere plantatu dugu egitea hiri osoan zehar. Egitera oso bat ereiki dugu, eta uste dut, ekarpen polita bihurtu leikela, honen inguruko gogoeta egiteko. Eta jende asko, eta igual ni hemen naz gaztenetarikoa, handek enduta. Eta horintza, parkatu. Bitxi gaitik. Jende askotan galetzen dozku ez. Zuek hor Gernikan, memoriaen inguruan basabi ezie, iraganiri begirako, begiradak eta lanketak egiten, eta ze ondo, ze garrantzitsua, ze interesgarri, eta gu beti zenten dutzegu. Hori ere bagara. Baina Gernika, inoz baina gara ikideagoa da. Guk ulertzen dugu moduan zer dan Gernikaren kontzeptua, inoz baino aktualidadeakoan da. Guk uste duguna Gernika, eta bide batez Gernikaren bitartez Euskal Herriak eskaini dezakeen balio, balore eta begirada handiko diskurso eta praktika bat, inoz baino aktualidadean dago. Eta zoritzarrez, hau ez da bakarrik guk esan geinken zeuzer, ez da bakarrik guk adiraz dezakegun, ez dakit, konstatazio bat. Zoritzarrez errealidadeak horrela erakusten du. Ze gaurko Gernika gaza ditu daike, edo gaurko Gernika bestelako munduko leku asko izan leikez. Gazaren igual, sentiberagoa da, esanguratsuagoa, dimentsio handiokoa da, baina jakin badakigu gaur egun inoz baino gehiago Gernika asko sortzen direla, eta guk hemetik ardura eta bete behar handi bat daukagula adirazteko Gernikatik, Gernika gehiagorik ez hemen, ez inon. Horrelako artearen erakusketen bitartez, uste dut horreri baitere arrazoi gehiago, balio gehiago eta lanketa gehiago eskaintzen dut zegura. Eta uste dut horren ondorioz, horrelakoak gehiago egiten jarraitu behar dugu, eta txalo bat merezi deurila benetan horrelako ekarpen bat egiteko gaitasun eukinderien sortzaileak. Eskerrik asko. Gernikak begiradak, Gernikan. Gernikak begiradak, Astran. Simbolikoki zein darra daukan. Lehen, gerrarako armak, orain, gazteak eta kultura, Astran. Gernikak begiradak, izan daiteke ere, Gernikak gogoetak. Azkenean, hau da, gerren zentzugabekeriaz egindako gogoeta kolektibua. Hoi pizka bat azaldugu naiz. Santi Arrieta naiz, Bergarakue. Nik txikietatik margotzen dut, baina eskultura egin nahi nuen. Eta bide horretan zeramikarekin topo egin nuen. Geroago agertu ziren teknika desberdinak. Argazkia, egurra, burdina, eta azkenean kamikaze moduan zartzen gara teknika, batzutan ez du dominatzen gitzegi, baina zartzen gara. Nola sortu zen proiektu hau? Hor, nonbait nenbilela, nik garai berri batean sartuta, nire ibilbidean bide desberdinak hartu izan ditut. Erakusketak, azokak, eta azkenengo urtetan irakaskuntzan. Da ikusten nuen, zerbait berezia eitzeko momentua zela. Horretan nenbilela, bozeto eta pruebak eitzen, baina proiektua ezen aurreratzen. Ukrainiako gerra hasi zenean, da hasi genuen ikusten irudiak telebistan, jendia iesian, umeak bazterretan hilak, burura
etorri zitzaidan. Berriro Gernika. Zenba Gernika ote dauden munduan. Eta orduan proiektua zeharo aldatu eta forma hasi zen hartzen. Ezin egonetik, impotentziatik sortutako obra da hau. Segitxuan konturatu nintzen hitzak behar nituela. Ze beti entzun izan dugu. Irudi batek 11 hitz baino gehiago balio duela. Baina pentsatu nuen, eta irudiak gehi hitzak, obra honetan dago erantzuna. Hitzak behar banituen, pertsona aproposa ezagutzen nuen. Hemen eskertu nahi diot bereziki Txema Ramirez de la Piscinari. Berak egindako lana. Txema denontzako kazetaria ikertzailea eta urte askotan UPV-en kazetaritzan irakaslea. Baina niretako nire lehengusua. Bide lagun ona. Berari azaldu nion proiektua da segitxuan sartu zen. Koordinatzaile eta kolaboratzaile bezala. Bera lortu ditu kolaboradoreak euskal kulturan. Eta une honetan eskerrak eman nahi dizkiet beraien euski. Honintza enbeitari, Maite Ariztegiri, Nerea Ibarzabali, Amets Arzaiuzi, Kirmen Uriberi, Castillo Suarezi, Eñaut Elorrietari, Patxi Ibarzabali eta Martxelo Otamendiri. Ze beraiek egin dute handiagoa eta berezia proiektu hau. Badaki tristia dela asuntua, baina tristiagoa da errealitatea. Gogoratu eta eskertu nahi dut aurreko belaunaldiek egindako lana. Gure aiton amonei, gurasoei, ze garaizai haietan gu aurrera ateratzea arren. Niretako Gernikara ailegatzea proiektu honekin amets bat zen, eta gaur errealitatea da. Eta merito hori ez da neria. Eta hemen eskertu nahi diot Petxo Idoiagari, beria bai da meritua. Azkenian Ibonzuk esan duzun bezala, elkartu gara Astran. Gernika memoriaren leku taldeari proiektuan parte hartzeagatik. Eskerrik asko, zuei ere. Baita ere, Astra kolektiboari. Eskerrik asko benetan. Bukatzeko hartu ditut Nerea Ibarzabalen azken hitzak bere bertsoan. Albistegiak ezin omen du zehaztu, zenbat hil diren eta zenbat aberaztu. Eskerrik asko etorri zaren guztiei, eta gaur esan behar da gora Palestina eskatuta. Hau ez da beste erakusketa bat, lehenago egon gara, otsailean egon ginen Bergaran, martzoan egon ginen Gasteizten, eta maiatzean apirila markatu egon ginen Altsasu. Hemen izango gara, eta hemendik aurrera baita ere beste toki batzuetan egongo gara, ondo txuten da? Ez? Bai. Bai. Hemendik joango gara gero Elorriora, Donostira, eta agian ere Iruñara ikusiko dugu, baina gutxienez Elorrio eta Donostia konfirmatuta daude. Eta esan bezala, aipatu dute, bai honek eta baita ere, Santik guretzat simbolikoki izugarrizko indarra duen tokia da hau. Eta are gehiago, esan duten bezala, arma tokia zena, orain sormen faktoria da. Eta toki berezia eta momentu berezia da. Zeren nahasmendu, ziurgabetasuna eta impotentzia nagusi diren une honetan
guk hemen zer da aportatu nahi duguna, gogo eta kritiko bat, ez da? Nahazmendu zergatik, parte genozida zena gaur bakegila da. Parte gizon laranjaren pitokeriak direnak gaur postulatzen omen da bakel nobi sarirako. Nahazmendua, ziurgabetasuna, inork ez daki oso ongi zer gertatuko den, bost urte barru, ezik eta urte bete barru, ez da. Eta impotentzia sentitzen dugu egunero telebista piztean, ikusten ditugunean hildakoak, hemen garrasiak, negarrak. Albistek tristetzen gaituzte, eta horregatik ere askok irabaki du. Nik uste dut hori ez dela ere guztiz jarrera egokia, eta horregatik ere dator erakusketa hau. Nolabait gogo eta kritiko bat egiteko, eta baita ere nolabaiteko optimismo puntu bat ere posible baldin bada ere, pintzera ere etorri da. Zer egin daiteke, ez da hori da Santik duela pare bat urte, elkartu ginen lehen debiziko, zer egin daiteke, da? Eta, hau egin dugu, ez? Eta, kuriosoa da, gauzak nola aldatzen diren, ez da? Lehen, gerra hitzak etiketa txarra zeukan. Baina gaur, Trumpek gerra, defentsa ministeria departamentu zena, gerra, departamentu bihurtu da. Ikaragarria da, ez da? Nola aldatu diren gauzak eta noraino ez dakit jasotzeko prest gauden, dauden batzuk, ez da? Badirdi, gerra fenomeno kasi meteorologikoa dela eta ez, gerra ez da fenomeno meteorologikoa. Gerrak sortzen dituzte gerretan interes handiak dituztenak. Eta baieztapen honek eta zentzu handiagoa dauka hemen, ez? Astra, garai batean arma fabrika zen. Toki honetan. Aipatu du lehen Santik nire Ibarzabalen hitzak, eta nik gogorra ekarriko ditu baita ere, Amets Arzailusek hemen bertan plazaratu dituen hitzak. Munduak armak ekoizten ditu, astrak, bai, hori da nire hitzen dut. Euskal Herriak ere bai, hor ez dago ez zoru etiko, ez damu eske, ez epai. Merkatuaren logikak dauka ingurua odolez blai. Beharrezkoak dira Gernika, Gaza, Mariupol eta Tigray. Hildako asko izan daitezen gutxi batzuen. Bizigai. Gernikaren tragedia mundu osora zabaldu zen besteak beste, hemen inguruan kazetari batzuk etortzeko aukera izan zutelako, eta horri esker, ezagutu da, hemen gertatu zen ez da. Baina Gernika ere da izan bakarra munduan, lehenago egon ziren beste populazio zibilaren kontrako beste eraso batzuk, nahiz eta jakina zuek, nik baina beto dakizue, hemengo erasoak ezagarri berezek egin zituen. George Steele eta beste hainbat kazetari hemen egon ziren, eta egin ez da ezaguna, baina Noel Monks ere bai, kazetari bera zen australiarra, eta kolaboratzen zuen Daily Express kazetari britainiarrentzat, eta ez zen bereziki egunkari aurrelakoi bat, ez? Baina bera egon zen hemen, eta baita Bigarren Mundu Gerran ere bai, korresponsal bezala, eta hauxe idatzi zuen hemen Gernikakoa ikusi eta gero, ez? Gorroto ditut gizon emakume eta haur errugabeak hilesaren egin beharra betetzen ari zirela pentsatzen zuten soldaduak. Gorroto ditut aginduak ematen dituzten generalak. Gorroto ditut gertakariak bukatu edo justifikatu nahien zebiltzan ahots txikiko propagandistak. Baina batez ere gorroto diot gerrari, hau guztia eragin duen instituzioari. Gaur egun gerra inoiz baino presenteago dago esan bezala komunikabideetan. Trumpek berak ere esaten du, gerra kulturala ere, ez? Nolabait piztu nahi duela. Baina ez du ahaztu behar gerrak lehen izan bezala direla fenomeno meteorologikoak. Kapitalismoak bezirenik merkatuaren jabe egiteko erabili duen tresna izan baita Gaza Resort gogoan izan. Baina esan bezala nolabait gogoeta positibo batekin amaitu nahiko nuke. Astra zen sindikaren gogoeta, Astra per áspera, zen un camino accidentado conduce a las estrellas, ez? Eragozpenez betetako bideak izarretara garamatza, espero ezagun horrela izatea. Angela Davisek ere aipatzen du, azpimarratzen du, garai ilun, negargarri, lasgarri hauetan,
optimistak izatea iaia beharrezkoa dela, derrigorrezkoa dela. Bestela, itzipenean murgiltzen baldin bagara, orduan bai ez dugula izango atzera biderik. Beraz, nahita ez, errealitatean oinarritutako optimismoa guztiz beharrezkoa da. Erakusketa honetan, Gernikaz begiradak pentsatuta dago, barruak astintzeko pentsatuta dago. Bihotzak hunkitzeko asmatu eta gogoa pizteko zuzeneko. Mila esker. Orain, Maite Aristegik eta Tasiok ere, zerbait, sorpresan bateo eskaintu. Atzalde ondanoi. Banik, amama Alejandrai idatzitxako gutuntxua irakorriko dutzuet. Amama, isa 90 urte bihotza eten jatzunetik. Basarriko bakia tala itxasuna, bomba hots eta tiruen burrundariak sartatu zotzuenetik. Zure bizitzan, zulo beltz bat ahonditzen hasi zanetik. Felipe, seme gazte lerdena, goizeko intzetan, agur ama, gudari noia frentera, agurtu zinuanetik. Jose, nerabia oindio, fasistek sorotik injarrez eruaten ikusi zinuanetik. Geixo ez ikusteko, ez bata eta ez bestia. Hirugarrena, tio Anton, bueltau zan bai frentetik, baina etzan ja gudari joandako Anton aura. Antiaerioen burrumbia, metrailan usainak, betiko izango zitsuan burmuinean dan baka. Handik aurrera, danak sorotzat eukizeden. Gerrian segiak moztutako hiru bizitza. Eta minean minez amama, zure matraietan bera zabaldutako negarbidiak. Negarran negarrez begitsuak estututa, beste tristura zatitxoik sartzen ez lagatzeko edo. Gure beginin itxan hiltzatuta, errurik ez daukanan zure begirada errukitsua. Zure eskuetako errozaixuan bolatxuak beste erantzun bariko galdera. Elorrixoko gazetako basarritxua, gazako franja, tanto dun buruko painolua, lore gorridun jijada, abarka galtzak, narruzko sandaliak. Lurra, bizitza oinarri. Gernika, Gaza, Mariupol, Yemen, Libano, Kongo, hainbeste zapalkuntza eta gerralekuko ama eta amandrien begirada arantzatsuak antzerako. Barrua erretzen daben minak berdindutako tristura amaigabeko begiradak. Odoldutako hilotza bezarkatzien begixen garrasi isila, lasgarrisa. Sarri sabela igurtziz, laizter jaioko dena lastanduz, itxaropen bari baina. Denboria baino lehen, erailgo daben susmo krudela. Zuka mama hoixebe zinuan izan, eraildako semien gorpuak ezin bezarkau, ezin agurtu behei. Eta bi zangazulon irudisak burua zulatzen da zulatzen. Animia kuskurtzeraino. Eta tiruak isildu orduko, gozian altzaparretatik librau biarra. Umiak oskortu orduko, ia altzotik arrankauta beste seme alaba 10-11 urtekin inguruko herritxara, morroi edo krisada. Gerratiak, gerra hostiak lapurtutako umiak. Bai, zu joan zinen amama. Fusilotzek eta goziak lertutako bizitzia arrastak aurrera eruan da. Ze ondio beste hiru txiki eta gizon sakar xamarra inguruan eta zu beti goxo, beti duin. Baina galderak aldian. Altxamendu fasistia, gerra piztu zebenen erra gorrotua ulertu ezin da. Zeinek, zetako, bakian dagoena, zehaitxik ez bakian laga. Eta Feliperi, hementxe, bertako kanposantua. Errebenetik, urte piloa igaro, zenbat irudi gure buruan,
argi dauzkagu zeharo, ze gogorra dan ai fasismoa, zapaltzailea eta irmoa, armazta diruz oparo, eta herria beti gora, kontra eginez luzaro, mundua gaur betxarto doala, asko igarritanago, berriz ez dadin pasadinogu, ta gazan bombak egun ta ordu, bakea garesti dago, ta justizia gehiago. Dronez beteta ikusten dira, munduan hainbeste zeru, lau psikopatek agintzen dute, taien azpian menpegu, herriak resortak egin, artekalea egin zen berdin, impotentzita ernegu, mundua zutan eta ekimen, xume batean gaudegu, ez dugu izan nahi igual inoren, referente ez eredu, ezer ez dago gure eskutan, aitzakiona leike batzutan, baina bada zeri heldu, zerbait egin dezakegu. Javier Gardoki, Josefina Sorozabal, Aurelio Legarreta, Catalina Arrieta, María Luz Fierro, Aguirre Amari Urte, Francisco Aragusea, Escato Herrera, Bizi berri bat eman,
abertzalea, ni jaio nintzen, bela txau, bela txau, bela txau, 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 abertzalea, ni jaio nintzen, abertzalea hilko nahi. Egun batean, goiz-goizetika, bela txau, bela txau, bela txau, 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 egun batean, goiz-goizetika, beltzailen gaurkoan joan nintzan, eta burruka hintzen banaute, bela txau, bela txau, bela txau, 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 eta burruka hintzen banaute, hartuzu nire fusila, eta burruka hintzen banaute, hartuzu nire fusila. Eta zenbat aberaztu. Bale, hori obra gehienetan sartzen du kolaborazio hori. Hau da, emakumea gizeiluarekin. Da hori egiten du, hemen ja, isladatzen dut. Kuadruan agertzen den, da kriselua. Kriselua da, ez dakito oliozko edo petroliozko lanpara da, gerra garaian. Eta orduan, zaitzik hartu du hau, argizia emoteko amen gertau zena. Da orduan, bazan doz nik txikitatik, margotu, da gero zeramika, da gero teknika ez. Da orduan nahazten ditut. Ze, azkenian, bidean teknika diferentiak ergitzu naiz, sartu naiz. Da orduan, saiatu naiz, erakusketa honetan, teknikak horien, aportazio horiekin hartzen. Gizienetan hori. Nire obra, testuan. Benetan merezi dutela irakurtzea. Memoria da eman, baina nik sorpresa eukin nuen, nire herria zen, lehenengo esposizioa, hau bergarakoa da, baina nik pentsatzen nuen, nik frugak egiten joan nintzen, urtero, Gabonetan, bergarako artistak hartzen dugu erakusketa bat, Gabonetako esposizioa, pintoriak, eskultoriak, pasoka. Da nik jo nintzen sartzen, obrak testo batekin. Da nik atzetik ikusi nahi nuen, jendia zeitzen zuela, ez? Ze batzutan sartzen gara esposizioetan, taka, joaten gara, ez? Batek gelditzen da obran, zaiatzen da. Jode, da nik kontzigatu nintzen, obra osua sortu baino lehenago, hostia, irakurtzen da, benetan. Da, baita hemengua, Markinakua. Gaztaizen bezala dut, da bera da... Irakaslea. Bai, baina ez... Ezitzailea. Eta, gero lan egiten du ere, gerra, mila berezu eta... Hori, baina beste talde batian da... Ahanztuen horremena. Ahanztuen horremena. Hoixe. Harreman handia dukogu behiekin. Hoixe. Patxi eta Petroekin. Bale, bergara etorri zen, da Gasteizen behar zen, da orduan, ze guk ospetsuak eta daiginun agenteren bat dela memoria, ez. Ze herri askotan daude taldiak, la memoria lan asko ditzen. Orduan nahi ginen aportazio hori behokitzia. Testua hori jarri. Bakea hizkuntz diferentetan. Gernikan kuadroan esaten da autorretrato bat dala. Nik ez da izan itxusia. Picasso autorretrato edo esaten da. Bera zezenan inguruan beti kuadro asko iruditzu da ez. Da orduan ni sartzen nahi nuen. Ze da figura bat ez. Baina beste... Ikusten baduzue eskutik forma simple da oso umila sortzen da lore bat. Esan nahi dago beti
hor hemen astran gerta dana. Lehen gerra garman sortzen, eta kultura, ez? Igual pentsaba behar dago Palestinan olakoik gertako egune batean. Eta, bueno, joaten naiz, nahazten, hau bai dala hemengo argazki bat, eta testua Castillo Suárez idazlea, hau Naparra. Kazetari bakigu zein garrantzitsua den testu ingurua, ezta? Eta horrek, harrakatzen hasi nintzen, eta, bueno, hauxe, nolabait erditu nuen, ez da? Izuaren erraiak, biztanleria zibilaren aurkako bombardaketak, las entrañas del horror, hizkuntza bietan du, bombardeos contra la población civil. Eta hemen aipatzen da, bueno, Banziren zera bi mural daude, hasieran eta amaieran, oso antimilitaristak eta gerren aurkakoak. Eta hemen egiten da, bueno, errelato bat, nola egon diren 10. mendetik aurrera ja, egon ziren, nahiz eta errezinik ez egon duzki, baina populazioen aurkako bombardaketa, zera, txinatarrek erabiltzen zituzten alako zera batzuk, pusika batzuk, polvoraz eta zu eman da, eta populazioaren kontra bota zituzten. Eta gero egiten da halako errelato bat, bueno, zentzuk izan diren nolabait ezagunenak. Eta, bueno, hemen dago QR zera bat, QR bat, eta hori eskaneatzen baldin baduzue, diot, zeren, karo, hemen hau dana irakurtzea hemen totxo bada. Ez da, orduan, QR hori eskaneatzen baldin baduzue, honek eramango zaituzte, irekitzen duzue, bueno, banin dago gonezatuta, karo, modu abion jarri badako. Irekitzen baldin baduzue, eramaten zaitxo, IAK da, Izaskun Arrue Kulturgunea, hau da, aurreko erakurketa baten egindako webgunera, eta hemen agertzen da informazioa. Bandua, baizik eta familiak. Hasi ziren ertetzen Malagatik Almerian. Da, hori da paralelo al mar. Da, orduan, barkotatik bombardeatzen familie. Joaten bat zaete, Malaga, irian, ez dago ezebez, honetaz. No hay un reconocimiento, no hay un ser. Panel bat dagoa. Panel txiki bat. Panel bat. Gerra horretik Malaga zan, Malaga la Roja. Eta horren arrazorik. Nik egon da nago, nun hasi zen la desbandada, justo Malagan akaberan, la Malagueta, hori akaberan, han dago kartela. Baina kapuan. Iribarruan ez. Eta pentsatzen da 3.000, 5.000 hilak. Eta ez frentian olan horrek ikusten da hortik sortu izan da usoa. Martzelo Otamendin aportazioa dago, hor, eta zenbia da egurrak teixak eta 200 urte baino gehiago dituela. Ez dira hemengoak, dira bergarakoak. Idazkintzan eta editorial lanean agoretzako izen da gauza bat nahiko berezia. Liburu hau da, memoriari buruz ari da, kasu honetan, Gernikako bombardaketari buruzko ikerketaren memoriari buruz, Gernikan sortu ziren memoria taldei buruz, aurrekariak, Gernika batzordea eta, Software, historialari estatu bat famata, Jean Satelli, San Bernard du Sol alkate izan zana, orduan eurekin sortu ziren harremanei buruz, eta gero barnean, talde barruan, eta herriarekin sortu izan diren harremanei buruzari da. Oso niri talde lana izan da, baina konpontzailea eta idazlea Josu izan da. Eta nietzako soliburu berezia da. Gainera, Aguantero editorialean sartu gara, diru laguntza bat ezer, eta hiru hizkuntzatan atara behar gentzula erabaki genuen, eta orduan dauz euskeraz, gazteraz eta frantzesez. Batzuk egiko zuez, ez dozuenok, jakoetzen hori esateko, eroste eroz bai dagoela, eta baina Durango egongo uste dut, ferilein da, eta dana dela, bat txemarentzat, beste bat.
eta beste bat. Olintzat daukalako ja, Hori da. Horretik da. Gogoz eta bihotze zeinekoa da, Eta Josep besteak izozu gure izan. Javier Gardoki, Josefina Solozabal, Aurelio Legarreta.